Kaixo, Xabier Arizabarreta olarte naiz, 47 urteko andoaindarra. Bueno, aurtengo bihotzaren topadak lehiaketako lehendabiziko saria eskuratu omen dut, ala esan didate, eta sinestu egin beharko. Poz handia daukat, ze egia esan, karlaino idazaletasuna bertson bitartez eta abestien letrak idaztearen bitartez eta prosari dagokionen, gehien bat ipuño bitartez jorratu izan dut eta uste nuen eta ala uste dut oraindik ere formato hau bueno, labur xamar geratzen zaidala, baina barruan neukan edo atera nahi nuen mami lodi potolo guzti hori horren azal estuan sartzeko esfortzu ondu xamar egin behar izan dut, baina garbi dago merezi izan duela eta oso pozik nago nola ez. Eskarrak eman nahi dizkiote epaimaiari nola ez, aitortzagatik eta beno, ba, lehiaketa antolatu duen erakundeari ere bai, jakina. Gutuna ez dut kontatuko horretarako irakurketa entzuteko posibilitatea izango duzue eta han garbi geratuko da eta bakoitzak aterako ditu bere ondorioak, baina bai esango dizuet lanbidez irakaslea naizela eta gutunean kontatzen dena egiaz gertatutako zerbait ez baldin bada ere, ba, eguneroko borrokan oinarritutako ba, sentipenak eta bai jartzen direla hor lerro artean gure lankide diren irakasle zenbaitek bere burua lerro baten ezpada bestean bai islatuta ikusiko dute. Eta, bueno, ba, ikasle horiei eta bereziki hor gutunean aipatzen diren bueno, bizipen gogor xamarrak izan dituzten eta artean bizi dituzten ikasle horiei, nire ikasleei nolabait dedikatzen diet saria eta horiekin nire aldamenean diharduen irakasle taldeari ere bai jakina. Bukota horretik hori bai, maitasuna tartean dela eta nahi dudalako, ba, gehien maite nagoen jendea eta gehien maite dudan jendeari bueno, ba, eskerre bate berezi bat egin gabe ez nuen bukatu nahi eta horrela egingo dut, inportik ez bazaizue, berso baten bitartez. Aita eta amak eman zidaten aurreneko besarkada, familiak eta lagunek gero luzea izan da errenkada, eta onena ez bairik gabe seme eta labena da. Ezin saiestu ez da nahi ere haien maitasun segada, baina oroz gain eskertu nahi dut duela bi hamarkada, Kupidok jaurti zidala zuzen gezi alderrain omada. Bihotzez noski nola bestela eskertuaren ziztada, arkelikatzen baitu gaur ere bihotzau taupadaz taupada. Ba hori, maita ezagun elkar gehiago eta maite dugun horri esan diezaiogun gehiago eta lotxari gabe maite dugula. Ondo izan, mila esker.